Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorriak Xaloa telebistara, egun ez egun Iruñerriko txaketa zarata saioan gaituzue, gaur iraiak 1 dugu, ostirala. Arratsaldeon zuri ere, Ainhoa. Arratsaldeon Larraitz. Zer moduz? Ondo, hemen, landalan. Bueno, zu ondo. Bai, oporretan ere oso gustora. Gogoekin ere pixka bat errutinara bueltatzeko. Bai. Gaurkoan bi elkarrizketa ditugu, ezta? Bai, alde batetik Vanessa Cisneros etorri da, dela federazio batean dituriko gazte elkarte baten kidea, eta bestetik Arantza Ibarre, gure zinema kolaboratzailea. Gainera gaur elkarrizketa proposa, ezta? Ostirala izan da, estreinaldiak ditugu, beraz zinema kontuak primeran etortzen zaizkigu gaurkoan. Hori da, bai. Oso ongi, eta gaurkoan zaratak tartean, artearen ibilbidea izanen dugu, Zitadelara joanen gara, Mapamundis izeneko erakusketa ikustera. Has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1939 urtean, nazismoaren testu inguruan, Alemaniak Polonia inbaditu zuen Hitlerren aginduak jarraituz, Bigarren Mundu Gerrari hasiera emanez. 1985ean, Ozeano Atlantikoan egindako Frantzia eta Estatu Batuen arteko espedizio batean, 1912 urtean ondoratutako RMS Titanic itsasontzi britainiarren ondareak aurkitu zituzten. Egunkaritako azalekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin Diario de Navarra egunkaria. Hauxe dio gaurkoan lerroburu nagusiak, Amerikako Estatu Batuek Mosoei maiatzean ohartarazi zieten atentatu bat egon litekeela Rambletan. Poliziek fidagarritasun gutxiko informazioa zela uste zuten. Gaurko argazkiko protagonista eraldatzaile bat lehertu eginda burlatan, eta hortxe ikusi ezakegu momentu hartako irudia argazki nagusian, etzen zauriturik egon, baina kea kilometro batzuetara ikus ditekeen. Bukatzeko beste bi albiste gehiago nabarmenduko ditugu azalean, akatsak irakasleen plazen esleipenean, eta bukatzeko kirol kontuak Osasuna Lillo fitxatzen saiatuko da. Bestelako kontuak Diario de Noticias egunkariko azalean, hauxe dio gaurkoan lerroburu nagusiak, erregulatu gabe daude Iruñeko 2 etxebizitzetatik 3 turismoan aritzen direnak. Interneten eskaintzen diren 343tik 117 dira soilik ofizialak. Eta gaurko protagonista nagusia Sadar futbol zelaia dugu, urrezko ezkontza Sadarren Osasunak ospatzeko egitarau zabala iragarri egin du, eta Osasunako bi protagonista historikori elkarrizketa egiten diote gaurkoan. Bukatzeko, Mosoek ziaren atentatu iragarpena ezeztatu egin dute. Aurrera egin dezagun gara egunkariarekin, lerroburu nagusiak eta argazki batez lagunduta hauxe dio, Kataluniak hautestontzak eta errolda lortu ditu, eta izen zikintzeak saiesteko saiakera egin ditu. Hortxe ditugu Kataluniako bi agintariak argazki nagusian. Bestalde gaurkoan elkarrizketa egiten diote Kontxi Ibarretari, Sara Majarenasen amari. Hauxe diote bere adierazpenek, Izarrek ostogunean Intxaurrondon ikasturte hastezan itxaropena dut. Eta bukatzeko, beste albiste bat nabarmenduko dugu, Donostiak pisu turistikoak arautu ditu kontroleza onartu eta gero. Eta berri egunkariarekin aurrera eginen dugu. Hauxe dio gaurko lerroburu nagusiak goiko aldean, Donostiako udalak saturatutzat jo du parte zaharra pisu turistikoetarako. 2018an ezingo dira pisu turistiko gehiago erregistratu parte zaharrean eta informazio gehiago barrualdean. Gaurko kiroletako protagonista nagusiak estropadak ditugu, argazki nagusian ikusi daiteken bezala, espero zirenak Kontxara. Urdaibai izan da bizkorrena gizonetan eta San Juanek egin du denbora onena emakumezkoetan.
Bukatzeko beste albiste txikiago batean, beko aldean arian tartean, Nafarroan aldaketa finkatzeko urte politikoa berria hastera doa. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira, 3 albiste nabarmenduko ditugu, batetik Uharteko Arte Garaikidearen Zentroaren berrikuntzen berri ematen digute, bestalde bitartean folk taldea txantrean izanen da, eta bukatzeko Hezkuntza Departamentuaren kontuak, hauxe diote Maria Solanaren adierazpenek, itunpekoekin negoziazioak zabalik dirau. Goazen gaurko eta asteburu honetako agenda ezagutzera. Gaurtik aurrera iraileko ostiral guztietan kontzertuak egonen dira Burgoen plazan Zentral Kafe Antzokiaren eskutik. Gaurko taldea The Disappointments, arratsaldeko 8:00. Gaur ere, Un monstruo viene a verme pelikula eskainiko da Burlatako Kulturetxeko plazan, gaueko 10:00. Gazteleraz izango da eta doako sarrera dauka. Gaur ere, gaueko 9:00, Kebaia Bonito antzeslana ikusteko aukera izanen da Gaiarre Antzokiaren terrazan. Izan ere, ikusleak antzerkiaren parte izango dira. Jai batean gonbidatuen papera eginez. Sarrera 15 euro. Igandera arte Berriozarreko jaiak izanen dira. Ekintzak, puzgarriak, kontzertuak, zezensuzkoa, erraldoiak, pilota eta dantzaldiak, besteak beste. Igandera arte ere Mendillorriko jaiak izanen dira. Ekintzak, puzgarriak, kontzertuak, zezensuzkoa, erraldoiak eta kilikiak, herri kirolak eta elektrotxaranga, besteak beste. Larunbatean arratsaldeko 7:00, Aizkora Último Reyes, La Inquilina eta Independentzia taldeek Zentral Kafe Antzokian joko dute. Kontzertu solidarioa izanen da minbizia duen Jerai izeneko umeari laguntzeko. Larunbatean ere beste kontzertu bat dugu, Melendi, sarrera 28 euro. Dena den, ekainean Burlatako kontzerturako erositako sarrerak ere balio izango dira. Iruin herriko udaletako berriak ezagutzeko unea iritsi da Larraitzen eskutik. Iraiak bat dugu gaurkoan ostirale, ikus dezagun zenelako albisteak utzi izkigun gaurko egunak Iruinean eta Iruin herrian. Iruinarekin hasteko, udalak lankidetza hitzarmen bat sinatu du elikagai bankuarekin hiriko behartsuenei laguntza aldera. Atzo goizean sinatu zuten aipatutako erakunde horrekin hitzarmena eta udalaren laguntzak 40.000 euro emanen ditu. Eta udal kontuekin aurrera jarraituz, udalak herritarren partaidetzako diru laguntzak handitu ditu berriz ere, 555.000 euro joko dute, iaz baino 122,5 gehiago. Eta bestelako kontuak ere baditugu Iruña aldean, Haurtzaro obretan 550.000 euro banatuko dituzte, aurre eskolak berritzeko planaren barruan egonen da hau. Eta bestalde Gaztediaren etxeak udazkenerako informatika tailerra antolatu du, oraindik plaza libreak daude tailer honetan parte hartzeko. Eta bestalde Iruñeko udalak egitarau zabala prestatu du asteburu honetarako, Alde Zaharreko atsegin plana bultzatzeko asmoarekin. Aurrera egin dezagun Atarrabia herriarekin ostiralera egiten dugun moduan. Haur tailerrei dagokionez 2017-18 ikasturteari begira irailaren 6-tik 22 arte haur tailerretan inskripzioa egiteko epea irekita egonen da. Eta bestalde multikirola Astapeneko udal eskolei dagokionez 6 eta 7 urteko aurrentzako zuzendu egonen da eta 012 telefonora deitu edo Atarrabiako udalaren abuztuaren 23-tik aurrera eman daiteke izana. Eta euskara ekintzei dagokionez, zumba eta herri kirolak izanen dira 16 urtetik gorakoentzat, abuztuaren 28-tik irailaren 8-ra eman daiteke izena. Eta bestalde 2017ko Atarrabiako jaien kartela bozkatzeko aukera irekita dago jadanik, Atarrabian erroldaturiko pertsonek hautatzeko aukera izanen dute 3 kartel finalisten artean. Eta eskola jantokirako laguntza eskaera aurkezteko epeari dagokionez, gaur hasi eta 29 bitartean egin dezakezue gizarte zerbitzu oinarrizkoan. Eta bukatzeko joan gaitezen Zizur Nagusi aldera,
Albiste bakarra dugu zizur nagusian, izan ere hilabete honetan irailaren 13-tik 17 herriko jaiak ospatuko dituzte. Eta elkarrizketen tartarekin aurrera eginen dugu egunero egiten dugun moduan, bi elkarrizketa ez da, lehenik eta behin gaurkoan, Ainhoa. Bai, Vanessa Cisneros alde batetik, federazio batean deituriko gazte elkarte baten kidea da, eta aste honetan egon diren jardunaldi batzuei buruz hitz egingo du. Eta bestalde, Arantza Ibarra gure zinemako kolaboratzailea. Eta Zaratak tartean gaurkoan artearen ibilbidea izanen dugu, Zitadelara joanen gara Mapamundis erakusketa ikustera.